Kaixo, atzalde on danoi eta ongi etorri Eusfit Mugiment proiektura. Bai, gaurko bilera hasi baino lehen, lehenengo eta behin, bai, asko ikasturtean parte hartu zenuten irakaslei eskerrak eman nahiko genizueke. Izan be, aurre ikusi baino motelago gauzatu zen iazko ikasturtea, tartean zenbait arazo, zenbait oztopo izan genituen, eta horrek kronograman epei dagokionez pixka bat atzeratu zuen dana. Bai, azkenik, aurten irailaren 30ean, 2022-2023ko ikasturteari itxiera ematea lortu genuen, gero ikusiko duzuen bezala txostenean, eta horregatik lehenengo eta behin eskerrak eman, ia saritu zineten irakasleoi erakutsitako konpromesua eta pazientziagatik. Bai, eta bestalde, aurten batuko zaretenoi, ongi etorria ematea. Aurkezpentxo bat prestatu dugu gaurko bilerarako, beraz, pantaila partekatuko dut. Bai, ondo ikusten da? Bai. Bai. Aurrera. Vale, pantaila partekatuko dut, bale? Ez naz aurkeztu uste dut, baina, ni Malen Ruiz Zuanaz, Mugiment egitasmoko idazkaritza teknikoko kidea, eta datozen 20-30 minututan, nire lankideekin batera, Iker Etxeberria eta Aldalda Baraiazarrakin batera, Eusfit Mugiment proiektua aurkeztuko dizuegu. Bai, jarraian ikusten duzuen gai zerrenda hau jarraituko dugu, eta gero, behin aurkezpen guztia bukatuta, tarte bat izango dugu, izan ditzakezuen zalantzak edo galderak jorratzeko. Bale, zergaitik jarri dugu Eusfit Mugiment proiektua martxan. Nahiko ohiko bilakatu dien titularrak edo txertatu ditugu aurkezpen honetan, eta mundu mailan adituak dien Mark Tremblay eta John Rillick ere egun bizi dugun egoera kezkagarriaz abixatzen gaituzte. Bai, egungo ume eta nerabeek inoizko sasoi fisiko gutxien izan duen belaunaldia omen die. Eta egoera konpontzeko, errealitatean neurtzea eta errealitatea ezagutzea ezinbestekotzat jotzen dute. Izan ere, arazoa neurtzen ez bada, ikustezina bihurtuko da. Hemen, Euskadi mailan, ume eta nerabeen jarduera fisikoaren maila ezagutzeko orain arteko ikerketek edo azterlanek erakutsi digute datu gabezia ikaragarria daukagula. 2021 urtean Global Matrix ikerketan parte hartu genuen, eta ikerketa honetan jarduera fisikoarekin zerikusia daukaten 11 adierazle aztertu ziren, eta adierazle bakoitzari graduazio bat esleitu zitzaion. Kontua da? Bai? Ondo, entzuten da? Kontua da, 11 adierazle hauetatik 7 ezin izan zietela graduazio bat esleitu ez direlako baldintzak betetzen, ez zegoelako datu nahikorik. Orduan, honek agerian uzten du, Euskadi mailan ere datu gabezia handia daukagula. Guzti honengatik, Eusfit Mugiment sasoi fisikoaren monitorizazio sistema abiarazi genuen, eta hemendik aurrera ere, pixkanaka, azten joatea espero dugu. Honek aukera emango digu, Euskadiko haurretan nerabeen sasoi fisikoa nolakoa den neurtu eta ebaluatzeko, eta horrez gain, ikasle bakoitzak ere aukera izango du, bere sasoi fisikoa nolakoa den ezagutzeko familiek urtero jasoko duten informeari esker. Egia da, Eusfit Mugiment proiektuarekin ez gabiltzala ezer asmatzen, izan ere, heziketa fisikoko irakasle zaretenok urteak daramatzazue proba fisikoak pasatzen, hemen eskerraldean ikus dezakezue Iker gure lankideak 1987 eta 88 urteetan pasa zituen proba fisikoen emaitzak, honekin esan nahi dudana da, zuek urte pila bat daramatzazuela test hauek egiten, baina egia da, segurazki irakasle bakoitzak proba hauek bere kontu pasa ditu, ziurrenik irakasle bakoitzak proba bateria bat edo beste pasa dituela, orduan
Honekin edukiko duguna da aukera guztiok modu bateratuan eta modu berean gauza bera ebaluatzeko. Bai, horrez gain guretzako jarraitu beharreko eredua Esloveniako Slofit da. Hauek lehenengo urratsak 1982an eman zituzten, eta handik eta 5 urtetara, hau da 1987 geroztik, urtero Eslovenia bertako haurretan nerabe guztiak ebaluatzen dituzte. Orduan horri esker daukate bertan bizi izandako bilakaera ikusteko aukera, ikasle bakoitza jasandako eboluzioa ikusteko aukera, herri desberdinak konparatzeko aukera, aldagai horiek, datuak izateak ematen dizkizun aukera horiek aprobetxatzeko aukera ematen digu. Bai, eta horrez gain, iaz, feedback Europako proiektu honetan sartu ginen Basque Country bezala, eta honek aukera ematen digu, gaian adituak direnekin hartu emanetan egoteko, eta beste herrialdeetan zer egiten duten gertuagotik ezagutzeko. Eusfit mugimenten proiekturako proposatzen dugun proba bateria lehentasunezko Alpha Fitness bateria da, eta bateria hau pasatzearen arrazoia da proba hauetan eskuratutako emaitzek erlazio zuzena dutela osasunarekin. Hori da bateria hau aukeratzearen arrazoi nagusia. Lehentasunezko Alpha Fitness bateria hau 6 probaz osaturik dago, bai, lehenengo multzoan gorputz osaketarekin lotutako 3 proba daude, pisua, altuera eta gerri perimetroa. Gero, gaitasun muskuloeskeletikoa neurtzeko luzera jauzia bi oinak elkarrekin eskuko indarra dinamometroaren bitartez izango genuke, eta azkenik gaitasun aerobikoa neurtzeko 20 metroko joan etorri testa edo kursnabet bezala ezagutzen den proba klasikoa pasatzen dugu. Esan bezala proba hauek pasatzean arrazoia evidentzia zientifikoan dau, konkretuki Jonathan Ruiz, Granadako Unibertsitateko irakaslea dan, eta bere lantaldeak argitaratutako lan batek erakusten duen bezala, proba hauek erlazio oso estua daukate osasunarekin, artikulu hori bera hemen daukazue irakurgai, eta horrez gain, Jonathan berari ere, egindako elkarrizketa ere, hemen daukazue entzungai. Proba hauek pasatzeko, Eusfit martxan jarri genuenean, lehenengo gauzetako bat izan zen, probak pasatzeko jarraibideen dokumento bat sortzea. Jarraibide horiek dokumentu honetan dituzue, bertan azaltzen dira proba bakoitza nola pasatu behar den, eta horrez gain, azalpenaz gain, bideoz ikusteko aukera ere badaukazue. Uste dugu dokumentu hau lagungarria izan daitekeela zuontzako, irakasloantzako, guztiok modu berdintsuenean probak pasa ahal izateko. Dokumentu berean, proben jarraibidea dokumentu berean, proben emaitzarako erregistro taula hau ere badaukazue, probak pasatzen zuazten enean, bertan apuntatu ditzakezue emaitzak, eta ondoren emaitza hauek Eusfiteko aplikazio informatikora pasa beharko dituzuen gero ikerrek erakutsiko digun bezala. Horrez gain, proiektuan parte hartzen ari zaretenok, bateria hori pasa ahal izateko material hau jasoko duzue zuen ikastetxeetan, iaztik proiektuan zaudetenok jada materiala zuen ikastetxeetan daukazue, baina aurten batuko zaretenoi eskatzen dizuegu mesedez gurekin harremanetan jartzea, esanaz proiektuan jarraituko du, hasiko proiektura batuko zaretela, eta gero arduratuko ginatekegu material hau zuen ikastetxera eramateaz, Material hau zuen ikastetxeetan geratuko da proiektuan zaudeten bitartean, eta ondoren momenturen batean erabakitzen baduzue proiektutik ateratzea, orduan zuen ikastetxeetatik pasako ginateke materiala jasotzera. Infografia hau ere sortu genuen modu sintetiko edo modu labur batean eta bisual batean erakusteko
Eusfit proiektuan parte hartzeko 10 urratsak zeintzuk diren. Infografia hau esteka honetan daukazue, eta ikus dezakezuen bezala, infografian bertan esteka desberdinak dituzue. Bale? Bueno, orain momentuan nik uste, bigarren pauso hau gaindituta izango genukela, gainontzeko guztia ikasturtean zehar egiteko izango genuke. Vale. Gurasoei eman beharreko informazioa ere zuekin partekatu nahiko genuke. Hemen egia da ikastetxe bakoitzak normalean politika propioa izaten duzuela, eta ikastetxe batetik bestera noski desberdina dela, baina guk bai usten dizuegula datuen babeserako politika dela eta hemen baimen eredu bat. Orduan norbaitek erabili nahiko balu, jakin bertan daukazuela. Vale, eta orain aplikazio informatikoan sartuko gara, eta hitza emango dut bat Ikerri. Partekatzeari utziko diot. Hemen txuste. Vale. Bai, Iker, nahi dozu. Eskerrik asko, Malen. Bai, mi esker. Bueno, nik orain azalduko dizuet, behin probak pasatuta, datuak aplikazioera igotzeko zer egin behar den, edo nola jokatu behar den. Partekatuko baita ere pantalla. Vale. Bueno, iaz sortu genuen aplikazio informatiko berri bat, eta egia esan oso gustora geratu ginen emaitzarekin. Iruditzen zaigu oso tresna baliagarria dela lan hau egiteko. Kontua da, erabiltzeko erraza eta intuitiboa izan arren, iaz arazotxo batzuk bai izan genituela, edo arazo potolena edo identifikatu genuela. Eta hau izan zen, sarrera, aplikazio honetan sartzea. Izan ere, publikoan ari zareten irakasle gehienok, ohituta zaudete XLNetz erabiltzaileekin lan egiten, baina itunpoko ikastetxeek askotan aplikazio propioak dituzuelako ez duzu erabiltzen erabiltzaile hau, hezkuntza sailak ematen duen erabiltzaile hau. Orduan, hau bai hasieratik argi utzi behar da, aplikazio informatikoa erabiltzeko eta proiektuan parte hartzeko XLNetz erabiltzaile izan behar dela. Printzipioz, irakasle guztiek daukazue erabiltzaile hau, izan dudan bezala, batzuk egunero erabiltzen duzu, baina beste batzuk ez duzu erabiltzen, hor nonbait edukiko duzue. Orduan, beharrezkoa da, derrigorrezkoa da, guri ematea erabiltzaile hori, seguk eraberean hau informatiko bati pasatu behar diogu erabiltzaile horiek altan emateko. Eta zuen aplikazioen artean, Eusfit aplikazioare agertzeko. Orduan, momentu honetan XLNetz erabiltzailea zein dan ez dakizuenok, gomendatzen dizuegu zuen ikastetxeko zuzendariarekin harremanetan jartzea, hasteko galdetzen kaun edo ikuskaritzan zein dan. Hori izaten da hasieran arazo bat. Beste arazo bat aplikazioera sartzeko izaten da, askotan ez da egunero erabiltzen erabiltzaile hori, pasaitza ahaztu egiten dela. Orduan, hortarako dago kau edo erabiltzaileen arreta zerbitzua. Ditu dezakezue eta galdetu. Aukera ematen du, ikusten duzuen moduan, hezkuntza sailan dauden informazioen artean, aukera ematen du deitzeko kaura. Eta hala ere, badago aukera, kaura deitu gabe, horrek, pantailan ikusten den bezala, gogoratzen ez badugu pasaitza, aplikazioaren bitartez ere berreskuratzeko. Izan ere askotan gertatzen da, denbora askoan erabiltzen ez badugu, aplikazioa pasaitza reseteatu egin behar dela. Orduan, bakarrik eskatzen dizkigu resete hori egiteko
eskatzen dizkigu aplikazioak datu batzuk, simplea dianak, igual konplexuan izan daiteke ikastetxearen kodigoa, baina hori lortu daiteke ikasgunea webgunearen bitartez, da ikastetxeen bilatzailea, honek laguntzen du baita ere kodigoa bilatzen, orduan, sartzen ditugu datu horiek hortxe, eta, berez reseteatzen digu XLNet erabiltzeko pasahitza. Dena den, hau komentatzen dizuet, arazo baldin badakazue, egokiena da gaura deitzea hor agertzen den telefonoan. Erabiltzailea eta pasahitza argi daukagunean, gomendatzen dizuegu aplikazioa sartzeko mugiment.euskadi.eus ataria erabiltzea. Hor dago ekimenak azpiatala eta ekimenen barruan Eusfit Mugiment aurkituko duzu. Eusfit Mugimenten horrek ikusten duzuen bezala, badago atal bat aplikazioa izenekoa eta hortik zuzenean sartuko zarete. Fijatzen bazarete, hemen irudian ikusten den bezala, gero aipatuko dugu, baina ondoan daukazue aplikazioa erabiltzeko tutoriala. Orduan, hor sartzen garenean, azalduko zaigu euskadi.eus atarian sartzeko pantalla. Eta fijatzen bazarete hor ezkerraldean, azpian jartzen du identifikatu XLNet bitartez. Orduan, hortikan sartuko gara, sartzen ditu gure erabiltzaile kodea eta pasahitza, eta hortik sartuko ginateke. Egingo dudana da, irekita daukat, pantalla eta partekatuko dut zuekin. Ikusten duzue aplikazioa, ikusten da. Bai, aurrera. Ikusi da, ez? Bai. Orduan, hau izango zen sartzen zaretenean ikusiko zana, ni beste irakasle baten erabiltzailearekin sartu naiz. Eta, hola askar esplikatuko dizuet hasierako pausoak, ez? Daukazue lehen esan dudan bezala tutorial bat, guztu nahiko kompletua dana, eta gomendatzen dizuet ikustea tutoriala 5 minutu bakarri dira, eta nik uste dut nahiko ondo esplikatzen dela zer egin bada. Baina, lortzen duzuenean sartzea aplikazioan, egin behar den lehenengo gauza da zuen taldeak gehitu. Test taldeetan sartzen bazarete, hasierako horria dutetan, hor dago, test taldea gehitu. Hor, aukeratzen duzue, bakoitzari agertuko zaio bere ikastetxea, hau, norberaren pasaitzarekin sartzeko arrazoia hori da. Ez zaizkizue azalduko zuenak ez diren datuak. Ez ikastetxea, ez taldeak, eta irakasle batek ezin ditu beste irakasle baten datuak sartu, naiz eta ikastetxe berekuak izan. Horregatik, ikastetxe bereko irakasle ezberdinak altan eman bar zarete proiektuan. Ezin dituzelako beste baten adien datuak kudeatu. Orduan, aukeratzen da zure ikastetxea, eta honek eta hartzen duzue talde bat. Orduan, gordetzen duzue, eta agertuko zaizue hor taldea, kudeatzen hasteko datuak. Orduan, ikusten duzue probetako datuak erregistratu, sartuko ginateke hemen, eta jaukiko genuke, hasteko erregistratzen datuak. Aukeratzen dugu, editatzeko zera, eta hasiko ginateke lanean. Aplikazioa egia esan oso ondo dago eta nahiko intuitibo da. Gero ditu atal ezberdinak, eta aplikazioaren tutoriala ikusten baduzue, oso erraz ulertuko duzu dena. Bai nahi dutena da, azpimarratu beste atal bat importanteena da guretzat, azkenean hor gordeko dira zuen datu guztiak, estadistikena, bale? Estadistiken atalean, daukazu hor, testak egin dituzten ikasleen estadistikak, eta honek emango dizkizue bi estadistika ezberdin, edo bi datu importante ezberdin. Alde batetik, batazbestekuak, zuek aukeratzen dituzuen aldagaien araberako batazbesteko guztiak, probaka, eta beste alde batetik, emaitzak porzentajeka.
kolore bakoitzaren edo eremu bakoitzaren araberako portzentajeak. Ze ikasle portzentak dago balio normatiboen barruan, ze portzentajeri gomendatzen zaio betzea, ze portzentajeren sozioekonomikoa den eskasa eta hobetu behar. Orduan, hauek aukerak, datu guztiak ematen dizkigu aplikazioen estadistikaren atala. Eta gero, baita ere, komentatu, importantea den zerbait, eta da, familien txostena. Bai, zuen datu ez gain, zuek gordeko dituzuen estadistik ez gain, proben erregistroa amaitzen danean, horra saltzen zaizue aplikazioan aukera familia txostena edo seme-alaben datu horiek familiei bidaltzeko. Orduan, egin behar dan bakarra da, behin erregistroa amaituta, botoia sakatu, txostena bidali. Eta automatikoki bidaltzen zaie talde horretako guraso guztiei. Hau da eredua, txosten horrena. Orduan, konparatzen da ume bakoitzaren balioa, Europa mailan ematen diren erreferentziazko balio normatiboekin. Hor, semaforo bitartez, gorriz, horiz edo berdez, ikusi alda, gure seme-alaben egoera zein dan. Egokia, hobetzea gomendatzen da horiz, edo gorriz, hobetu behar du. Eta gero, egiten denean, txostenaren bidalketa, azaltzen zaigu laburpen bat, bidalketa nola gauzatu den, eta akatzen bat egon baldin bada, berriz daukagu aukera ikasleen atalean, ikasle bakoitzaren datuetara sartu, eta ez demagun guraso baten emaila ez zegoela, edo gaizki zegoela, berriz ere zuzendu dezakegu, gurasoen emaila, berriz bidali txosten. Orduan, ditugu, guazen esatera, datuak maila ezberdinetan. Alde batetik ditugu familientzat diren datuak, besteak guretzat diren datuak, eta gero aurrera orain galdak azalduko duen bezala, guk txosten bat egingo dugu, datu orokor guztiekin. Eta nire aldetik hori da. Hori da dana. Orain hitzamango diot Dalari, eta berak bukatuko du aurkezpena. Oso ondo, Iker. Eskerrik asko guztioi etortzearren, pantalla montaten konpartituko dut. Daula. Bueno, Ikerrek ondo esan bezala, guk datuak 3 modutara ikusten dugu erabiliko direla, ez? Ondo azaldu bezala, irakasleek gurasoei bidaltzen dieten txosten hortan, beste alde batetik aplikazioak zue irakasle bezala ematen dizuen aukera ezberdinetan, eta hirugarrena, idazkaritza teknikoak urtero bukaera txosten bat osatuko du datu orokor horiekin, ez? Eta hemen este kontan 2022-2023ko txostenean daukazue aurreko ikasturteko txostena ikusgai. Bertan, datu grafikoak sartu ditugu eta baita irakaslei gogobetetasun inkesta baten ondorioz ateratako testua, ez? Ondorioak. Bigarren diapositiba hontan gustatuko litzaiguke azaltzea, badaudela 2 gai mimo bereziz tratatu behar direnak edo identifikatu ditugunak. Alde batetik, ezgaitasuna duten ikasle edo nerabeekin, Malenek azaldu bezala, alfa fitness bateria hortan, ez dago moldaketarik ikasle mota honentzako. Eta orduan, guk ikusten duguna da, alde batetik aukera eman dugu, behin frogak pasatzerakoan, frogaren baten ez bada, pertsona honek parte ezin badu hartu, ez dakit, desgaitasun konkretu bat ez duelako, froga horretan utzi dezakegu zuriz. Eta beste aukera bat eman dugu baita, Ikerrek azaldu duen aplikazioan, baztertze, ikasle horren baztertze arrazoia azaltzeko.
Kasu hortan, arrazoi ezberdinak jarri ditugu eta bat desgaitasuna izango litzake, ez? Baina ez dugu ikusten froga bat pasa ezin delako baztertu behar dugunik. Hobe da froga konkretu hori ez pasatu eta B-ano harretan idatzi zergatik pasatu ez den pasatu, ez? Desgaitasun konkretu bat daukalako edo lesionatuta dagoelako edo, zuek ikusiko duzu arrazoia. Eta beste alde batetik, ikusi dugu mimos tratatu behar den beste gai bat dela gorputzaren irudiei loturiko arazoak, ez? Guk proposatzen duguna da, gelan lantzeko gai bat dela, azkenean gorputzaren irudia, neurketak osasunarekin lotuta daudelako eta ez irudiarekin berarekin, ez? Jakin badakigu, arazoak edo, talde batzutan arazoak eman dituztela, baina animatzen zaituztegu baita zuen saioetan lanketa moduan erabiltzeko. Hurrengo diapositiban kronograma lehen aipatu du eta gainetik azalduko dizuet. Urratzetan bezala hemen pauso ezberdinak jarri ditugu, informazioa jaso duzue hori eginda dago eta izen ematea eta zereginak ere eginda dago, jakin izen emateko berritzegunen bitartez izen emateko epea azaroaren 15ean amaitzen dela, baina mugimenteko helbide elektronikoan aurrerantzean ere izen ematen jarraitu dezakezue edo dezakete beste irakasle batzuk. Ondoren Malenek ondo azaldu bezala, materiala gerturatzen joango gara hurrengo asteetan zehar zuen ikastetxeetara eta mesedez jarri harremanetan egun horrek finkatu ahal izateko. Ondoren aurre ikusten dugu urria eta martxo bitartean bakoitzak zuen programazioaren arabera froga pasatzen joango zaretela. Datu horrek azaro eta maiatzaren bitartean Ikerrek azaldu bezala aplikazioan sartuko dituzuela eta ekainean emaitzak aztertzeko aukera izango dugula. Jakin, lehen azaldu dela aurtengo pasadan ikasturtea iraian itxi dugula, baina ikasturte hau 2023-24ko ikasturtea ekainaren 28 izango da itxiko den eguna. Horrela guk txostena sortu genezake eta zuek ere datuak informazioa jaso ahalko duzue. Eta azkenik, aurrera begira pausuak emanez edo nahian, jakin saiatzen ari garela, gurasoei bialtzen zaien bezala txosten hori, datuekin, harremanetan gaude pediatrek ere eskuragarri izan dezaten Euspid Mugimente ekimenetan jasotako datu horrek. Oraindik ez dago itxita, baina bai aurre ikusten dugu, urrengo urteetan honetan lanean jarraitzea eta lortzea. Orduan, zuek ere honen jakinaren gainean egon zaitezte. Eta besterik barik, nire partez eskerrak emon guztiei, hemen usten dugu gure helbide elektronikoa edozein galdera baduzue eta orain uste dut galderen txanda irekiko dugula. Batek galderarik kezkari badukazue, mikrofonoa ireki eta lasai asko hitz egin. Nik kontutxo bat, astu jakuna igual aurkezpenean esatia, ikusi dozuen bezala, aplikazioara sartzen zaretenean eta talde bat gehitzen dozuenean, aplikazioak berak saioak ematen dituzuen klase guztiak emango ditu. Jakin zuek askatasun osoa daukazuela probak zein taldetan pasako dituzuen hautatzeko. Ez daukazue zertan aplikazioak berak ematen dituen talde guztietan pasa beharrik. Zuek aukeratu behar dozue. Kaixo, arratsaldeon. Entzuten da? Bai, aurrera. Galderatxo bat. Aplikazioan sartzen garenean
klaseak banan sartzen dira, ja, aurretik daude sartuta ikastetxea hor sartuta dagoelako, ikasleak nik abez 300 ikasle ditut eleatzen, baina pentsatut guztiekin igual ez egite, igual bakarrik laugarren mailatik aurrera edo holan. Sartzen dira ikasleak banan, klaseak daude sartuta ja aurrez aldetik, eta gero, familiaren datuak, esan duzu gero jasotzen dutela e-maila familiek guk datuak sartu eta gero. E-mail horiek, familienak eta hori, guk sartzen ditugu, bidaltzen ditugunean baimena eta hori, edo hori pizkatxo bat argitu alduzuen nola egiten den, eskerrik asko. Bai, argituko dugu, proiektua, Uzfit proiektua, ez da bakarrik jarduera fisikoan da kirol zuzendaritzarena, baizik eta baita ere hezkuntza saila eta osasun sailarena. Hiru sailek elkarlanean lan egiten dugu. Orduan, aplikazioa eraiki dugu hiru sailen lanari esker, eta daukan abantailetako bat da hezkuntza saileko datu guztiak familienak eta irakaslenak automatikoki kargatzen direla. Zuek ez duzue ezer sartu behar. Zuek bakarrik sartu behar duzue zuen irakasle erabiltzaile hori, gizelenetz lehen aipatu dudana. Orduan, behin identifikatzen zaretenean irakasle bezala, automatikoki kargatuko zaizkizue zuen datuak. Alde batetik horregongo dira zuen taldeak, lehen ikusi duzuen bezala, eta talde bakoitzean dauden ikasleak. Eta horretaz gain, horren atzean, ikasle bakoitzaren gurasoen datuak ere bai. Zuek konsultatu behar izango duzue aplikazioan bertan, baina horra agertzen dira, bere izena, abizen, jaiotze data eta horietaz aparte, gurasoen e-mailak. Orduan zuek ez duzue, zentzu hortan, ezer sartu behar. Bakarrik sartu behar dituzue, probetan neurtutako datu horiek. Bai gertatu daiteke lehen aipatu dudana. Guraso askok ez dute ematen e-maila, matrikula egiten dutenean hezkuntza sailean, ez dute ematen e-maila, ez dutelako nahi. Orduan gertatzen da, kargatzen direnean datuak, guraso batzun e-mailik ez dago. Eta bidalketa egiten duzuenean, azalduko zaizue ez dela bidali, gurasoek ez daukatelako e-maila. Orduan, kaso horietan, indezakezue, eskatu e-maila gurasoei, ikaslearen atalera, eta fitxan sartu eskuz, eta berriz bidali, edo, beti egin izan dena, ez baduzue lortzen e-maila, hartu horria, imprimatu, eta eskura eman uneari, egoki ikusten baduzue. Gu beti lehenengo aukera proposatzen dizuegu, noski ez, e-maila lortu eta e-maila ez bidali. Ez dakit, argituta, Eloi? Bai, guztiz argituta, eskerrik asko, hori zalantza eta ederto. Barkatu. Aurrera. Bai, erabili duzuen aurkezpena non egongo da eskuragarri? Igual esan duzue, baina pizkat berandu konetatu naiz eta eskertuko nuke gogoratzea. Bidaliko dizuegu. Bai bideoa eta bai aurkezpena e-mailez bidaliko zaizue. Eskerrik asko. Eta mezu hortan bertan, eta aurreratzen dizuet, eskatuko zaizu ere bai, oraindik egin ez duzuen hori, eta azkenean erabakitzen baduzue proiektuan parte hartzen, lau datu bidaltzea guri. Esan dizuet lehen informatikerei zuen datuek pasatu behar dizkegula altan emateko. Datu horiek dira, izena abizenak, bi abizenekin, nana zenbakian, e-maila eta telefonua kontakturako zuekin arrazori baldin badago, eta XLNetz erabiltzaile hori. Datu horiek beharko ditugu zuek altan emateko proiektuan. Gehienok bidali dituzue, baina berritzeguneen bitartez izena eman duzuenak ez duzu egin eta bidaliko dugun mezu hortan ere eskatuko dizu, baina kontutan ikusi. Badago baita ere, Trinitarias ikastetxea esku altxatuta, piztu mikrofona eta itzegin lasai, Aurrera. Bai, arratsaldean. Guri galdera bat sortu zaigu,
ikusna testaren inguruan. Ze ikusi dugu interneten, batzuetan ritmo ezberdinak dituztela, orduan, bidaliko diguzue audioa zuek edo guk hartuko dugu, edo nola izango da hori? Bai, esandako proben jarraibidea dokumentuan, bai, proba nola pasatu azaltzeaz gain, badago bideo bat proba nola pasatu azaltzen duena, eta kursnabetan kasuan audioa dago bertan, bale? Hor daukazue audioa. Vale, mila esker. Peru ere, zain dago galetu mesedez, Peru. Nahizunean. Nire galdera zan... Iker audio, Ez da entzuten? Bai, horre. Ni nintzen. Nahi nuen, Peru itxoin, nahi nuen argitu beste kontutxo bat. Lehen aurkezpenean Malenek esan du, gomendagarria zela jarraibideak irakurtzea. Guztot ez dela gomendagarria, beharrezkoa da irakurtzea. Ze hor kontu asko esaten dira eta detaile asko daude jakin barrekoak, eta nik uste dut hartu ordula orden eta merezi du irakurtzea, eta hor dituzue audioak eta beste informazio pila bat, oso lagungarriak izango diana. Orduan, mesedez irakurri dokumentu hori. Listo, Peru. Vale, ez, nire berandu sartu nez, esan dezu, baina, hain dela gutxi esan dezu, gela, ez gaudela derrigorrez gela guztietan, ez gaudela derrigorrez gela guztietan inberrik, baina gela berean ere ikasle guztiak egin behar dute, edo gela berean ikasle batzuk, eman diezaiek egu aukera hautatzeko egin edo ez? Zagitu lertu edan, aldera. Bai. Printzipioz, gela bat aukeratzen duzunean da ikasle guztiek egiteko. Gero egon daitezke salbuespenak, adibidez, guraso batek ez duela nahi, ez dakitzea arrazoirengatik. Orduan, ikasle horri ez zaio pasatzen. Edo egun hortan ikasle bat ez dalako klasera jun. Edo, egon daitezke salbuespenak. Baina, asmoa da, aukeratzen duzunean talde bat, da talde guztian pasatzeko. Hori bai, ikasle batek ez duenean pasatzen, datuak sartzerakoan, goian ikusiko duzu dagoela aukera bat, probak ez baditu egin, arrazoia jartzeko, zergatik ez duen egin. Eta hor daude aukera ezberdinak. Baina, horiek izango lirateke salbuespenak. Bale, asmoa da orduan, gela bat aukeratzen badago, alduten guztiek egitea, ez? Hori da, baina ere ez oratu, baldin badaude batzuk ez dutenak egin. Gertatu. Bale, eskerrik asko. Ismak ere esku altxatuta du, nahizunean mesedez, Isma. Bai, eskerrik asko. Neue berandutxo sartu naiz, eta igual esan da dau, edo Ikerrek esan bezala igual jarraibidetan irakurtzeko, baina bi galdera txiki. Alde batetik, igaz parte hartu gebenok berriro izena eta eman behar dugu, edo ja hor datu guztia sartuta dauz. Eta beste alde batetik, Iker aipatzen zeben, badauela beti ez, igual matrikula iken denien ikasliak eta igual guraso batek, aita dama batek bere korreua edo dana alakoa, emaila ez dauela itxi. Eta hor badakula aukera sartzeko. Gaur egun zoritxarrez eta gaina gero eta gehiago ez, banatu, kustodiak, partekatuak ez, eta izaten da hor bakitzu, pizka bat komplikaua. Eukiko aukera ez da, aplikatiboan aukera aldaketa horredanak itxeko ez da. Mila esker. Bai, Isma, zuen kasuan nola iaz proiektuan aritu zineten kontrakoa esan ez baduzku zue bintzat, kontatzen dugu zuen parte hartzearekin. Bai, orduan, nik zuen ikastetxia bintzat, bai esko moruan apunteuta neukan. Eta bigarren galderai dago kixonez, aplikazioan bertan, ikasleen atalean sartzen bazarete, defektuz agertuko da hezkuntzako datu basetik zurrupatzen dituen datuak. Hortaz, ikasleren batek datu horreik utxik baditzu, zuek aukera daukazue eskuz helbideak txertatzeko. Helbideak, Bai, helbideak, bi helbide gehitu ditzakezue. Dago, tutore baten helbidea, tutore biren helbidea. Zuk aipatu duzun kasu hori ezberdintzeko kontutan hartzeko. Xabin ere esku altxatuta
dago nahizunean, Xabin, aurrea. Bai, atzaldeon. Kontu bat, nik honen planteamentu egin nuanean ikastetxean, sumatu nuan gauza Ez moztu da, Xabin, beratzen gandik, ja entzuten dutza, bai? Mozten da Entzuten pixkati, esan berriz mesedez. Bai, Somatu zenuela ikastetxean, bai, giro raro bat, lankide batzungandik ja bakarrik entzute utza ikasleak pixatu bihartziala, beste ize jakin gabe lankide batzungandik nolabaiteko retxaso bat ere, bai. Gero beste alde batetikan, ama batek larritxuta deitzu zoan, bueno, bere alabak elikadura arazoak euki hostian eta etzoala parte hartu nahi, eta olako kontu batzukin larritxuta juntzala. Badakit oso zientifiko ez dela, baina posible izango zen datu antropometriko batzuk guk geuk eskolan hartu biharrian beurak ekartzia etxetik ez da pixua o gerri bueltian neurrixa olako egoerei gertau zatzue, porque eske nik bakarrikan proposatziakin topatu nuan horren beste resistentzi egiz esan pixkat zera gehatu nitzala harritxuta. Aspaldiko, Xabin? Ba, bai, gertatu da, bale, iaz egon zian ikastetxe baten, gainera, gela berdinean, zeuden lau persona, trastorno horiekin arazoak zituztenak, elikadura trastorno horiekin. Eta hor, hartu zan erabaki izan zen, persona horiei neurri antropometrikoak esartzia. Pelota gehiago ezpuztu arren, erabaki izan esartzia. Nik uste dut hobe dela esartzia, txetik ekartzea, baino eta hartzea arrisku hori. Ez da hartzen, da ez da zer gertatzen, Xabin. Utzik lagatzen da atal hori, neurri antropometrikoa, ez da egongo datu hori, alturana, espisuana, ez gerri bueltana. Pasatu beste 3 probak, proba fisikoa diala, eta aurrera. Eta aurrera, ez dago arazori, Xabin. Vale, eskerrik asko. Ismak eta Xabin esku altxatuta ez dute, Xabinek guantxe hitz egin du, ez dakite zerbait gehiago esan nahi Ismak edo igual beste gabe da. Ez barkatu egintxe jaitxiko tezkoa, barkatu. Vale. Ez dakiz beste inorke zalantzari du, nada ez. Nik aprobetxatuko dut esateko, ulertu behar dezutela azkenian daudela danon artian sortzen ari garen proiektu bat. Ez dakite epe luzeko edo epe erdiko proiektu bat dela. Eta urtez urte hobetzen joan behar gara, eta urtez gauzak hobetzen txukunago egiten joan behar garen, eta azten joan behar garela. Gero eta irakasle gehiago, gero eta ikastetxe gehiago, gero eta testak hobeto pasa, gero gure partetik ere kudeak eta hobea egin, gero eta implikazio gehiago lortu kultura, hezkuntza eta osasun saileetatik, guzti hori da, hau da, iaz eskertu behar dizuegu benetan irakasleek erakutsi zenuten pazientziagatik, akatsak eta atzerapenak izan genitun, aurten uste dugu pixkat txukunago biliko garela, arazo gutxigo izango dugula, datorren urtean handikan hobeto, beti esaten dugu, Eslovenia dela guretzatea eredua, Eslovenian 6 urte behar izan zituztela han eskola guztietan testak pasa izateko, gaur egun eskola guztietan eta ikasle guztiek pasatzen dituzte, eta garbi da, aipatzen nahi zaeten arazoak hor daudela, gizartean arazo horiek daude, eta aurre egin behar dugu arazo horiei, eta irten bidea egokiena bilatu. Bai eskertuko genuke, zuen hausnarketak guri pasatzia, ze azkenian, lehen erroan zaretenok zuek zarete, eta benetan umeekin aritzen zaretenok zuek zarete, eta zuek baino beto inork ez daki zein dan benetako egoera. Orduan hortarako nire lankidea dode, Dalda, Malen eta Iker, eta beti prest zuen proposamenak entzuteko. Ez dago beste inor, eskua altxatuta, dana den, esan bezala, gomendagarria ez beharrezkoa, Ikerrek esan duen bezala, dokumentu horiek irakurtzea,
batez ere jarraibideak, bideo hau iritsiko zaizue, zera aurkezpena baita ere, azkengo iazko txostena publikatuko dugu berehala, hori ere jasoko dizute, gogoratu beti, aurkezpenean azaldudan erreferentzia hori eman degula, hau da Eusfit atala gure webgunean, mugimendu webgunean, hor egongo da beti informazio guztia pilatuta, eta edozin zalantza izanik, beti idatzi edo deitu, eta ez dakit entzun detzarata bat, ez dakit baten batek atxatu neskua, ez. Ez dakit beste zalantzari degun, edo zerbait gehiago komentatu nahi zuten, atxatean, uste baten batek idatzi dula. Eskerrik asko argi geratu da, kontaktua gabe, Ibonek esaten digu txatean. Besterik gabe, ez badago gehiagorik, amaitutzat emango dugu, saioa? Hori da, mi esker dan hori, tortziagatik. Venga, eskerrik asko. Aio, Ainoak altxatu du justuen. Ainoak altxatu du eskua. Ainoak galetu lasai, Juan baino lehen. Bai, kaixo, arratsaldeon markatu. Ni berria naiz, hontan, lehenengo urtea da ingo duguna proba hauek pasa eskolan. Berez zer da, urtero gela guzti edo aukeratzen diren gela berdinei pasatzea, edo ben pasatzeakin ni aurten 5. mailari pasatzen badiot, datorren urtean ja 5. mailari ez diot pasa behar, 6. mailara pasatzen direnan, edo berriz errepikatu beharko lukete. Ulertu zait? Bai. Hori zuek aukeratu, urtero. Hori zuen erabaki libre da askatasuna daukazue urtero erabakitzeko zetaldetan pasatuko duzue. Logikoa da, epe luzerako estrategia bat igual esartzea, eta ez urtero erabakia hola tuntunian hartzia. Adibidez, aurten pasatzen baduzue demagun DBH bat, igual datorren urtean pasa dezakezue 2 zola dakazue konparatzeko batetik bira, eta hasi ere bai datorren urteko DBH batekoekin. Eta hurrengoan, DBH bat, 2 eta 3. Eta, ez dakit, zuek estrategia pentsatu, baina askatasuna daukazue. Gauza zer da, gero konparatzea urtetik urtera hobetzen duten beraiek, edo... Ainoa, begira, bai ulertu behar dezu gauza bat. Gomendatzen duguna zer dan, ikarrek esan duen bezala, askatasuna osoa dezue zuek erabakitzeko. Gomendagarria zer dan, ikasle guztiei urtero pasatzia. Hori da, epere luzian lortu nahi dugun helburua. Eta hori da, lehen aipatutako esateako Eslovenian egiten dana. Hori litzateke ideala. Modu horretan, ikus dezakezu urtez urte, ume bakoitzaren evoluzioa zein dan, eta urteak pasata, gaur egun Eslovenian egiten duten bezala esaterako, gurasoak eta seme-alabak konparatu alizatia. Ze hortara iritsi dira, 30 urteko proiektu bati buruz ari gara hitz egiten. Gu jaiotzen ari dan proiektu bati buruz ari gara hitz egiten oraindik. Baina gomendagarria gure partez, animatu zaitez, aldezun guztietan pasatzea proba hauek. Baina askatasuna LH baten hasi, LH 6 arte, ni lehenengo hezkuntzan dago, LH batetik LH 6ra posible izango litzake egitea, ez? Maila guztietan egin dezakezu, hori da. Bai. Bale, eskerrik asko. Baina sentitu zaitez libre erabakitzeko, zu zeu. Zuk ezagutzen duzu, hobeto zure ikastetxearen realitatea, zure eta zure ikasleen realitatea. Robert altxatu du eskua. Aurrera, Robert. Bai, eskerrik asko. Ni berria naiz eta jakin nahi nuke ia kalkulatuta dagoen gutxi gora bera proba guztia pasateko hori ez dakite 25 umentzako gela batean zenbat saio kontemplatzen direz edo kalkulatuta daukazue gutxi gora bera adinaren arabera izango da bai, baina gutxi gora bera egiteko aurreikuspen bat edo. Bai, proba pilotuan hau galdetu genuen, eta komentatzen ziguten gutxi gora bera, 25 ikasleko gela baten proba guztiak pasatzeko,
bi ordu behar zirela. Bai, egia da, igual, hasiera batean gehiago kostako zaigula, baina geletan pasatzen joan ala, gu ere praktika hartzen joango gara, eta bukaeran, hori, gutxi gora bera, 25 ikasleko talde baten 2 ordu beharko ditugu proba guztiak pasatzeko. Hori, lehenek esan duen bezala, eskarmentuarekin lotuta dagoen zerbait da. Hasieran seguru gehiago kostatuko zaizuela, gero pixkanaka bagoaz zeltasunak ezagutzen, eta Ainoak ere altxatu du eskua, aurrera Ainoa, nahizunean. Bai, barkatu, beranduago sartu naiz, jarraibide txosten hori bidaliko dezue edo plataforman dago, nun lortu daiteke? Hori gure webgunean, aplikazioaren sarrera dagoen lekuan, dokumentazio guztia dago. Baina baita ere gaurko aurkezpenean Malenen diapositiba baten txertatuta dago. Jarraibidea jartzen duena, eta bertan be jasoteko aukera daukazu. Bale, mi esker. Ez badago, orain bai, ez badago, Ainoak eta Robertek esku altxatuta. Peio dauka eskua, baina esku literala. Bale. Nengoen irudia ikusten, barkatu Peio. Nik Kantaurin lan egiten du Santurtzin, iaz parte hartu genuen, baina, Iber bai errepikatuko du, baina iaz Iker egon zen eta aurten nik. Orduan ez dakit guk proiektuan bai jarretzen dugula, baina ez dakit nik irakasle moduan izena emateko hori zuek emaila bidaliko duzuen edo zer egin behar dudan. Bai, hori da. Inbarko duzuna da, lehen aipatu ditudan datu horiek ematia guri. Erantzun, guk jasoko duzun mezuari erantzun, eta datu horiek eman, eta aurrera. Baina hori zuek bidaliko duzu emaila, eta nik horretan, ez da? Horri erantzun eta listo. Hori da. Irakasle batzuekin ari garaia hartu emanetan, zuzenean, idatzi gutelago mugiment.selbidera, zuzenean, zalantza zituztelako, baina beste asko apuntatu zarete berritzegunean bitartez. Berritzegunean bitartez ez izueten eskatzen datu hauek orain aipatu ditudanak. Orduan, jarriko dizuegu beste mezu bat, eta lasai erantzun eta aurrera. Ados. Eskerrik asko. Oin baiti ez detela beste inork ikusten, esku altxatuta. Besterik gabe orduan bai, amaitutzat emango dugu hau, eta mila esker, etortzeagatik, parte hartzeagatik, eta nahizuen arte. Eskerrik asko. Agur da noi, eskerrik asko.